Gaur gure jardunaldi honen ardatza, demokraziaren eta herritarren partizipazioaren inguruan egingo genuke. Egia da, krisi ekonomikoaren barruan, merkatuen krisia deitzen zaiona, eragin zuzena duela baita ere, herritarren eta herriaren demokraziaren baitan. Gaur egun, kontuen edukiaz, merkaduek agintzen dutela, norabide ekonomikoaren barruan. Merkatu deritzaien hoiek zuzentzen dituztela, gobernu hainbat kolore ezberdinetako gobernuen politika ekonomikoak, sozialak, beraien menpe daudela, edozein erabaki politiko ere, merkatu horietan eragina duelako, eta aldi berean, merkatu horien errentabilitatea neurri horien baitan jartzen ari direlako. Horrez esan nahi da. Gaurko eguneko instituzioak, gobernuak, parlamentuak, merkatu horien aginten menpe daudela. Eta eredu batzu dauzkagu aurrez aurre ikusteko. Nun, alde batetik esaten diguten parlamentuak erabakik hartu behar dituela, konstituzioa finkoa dela, baina merkaduak ala aginduta hori aldatzeko inongo eragozpenik ez duten gauetik goizera. Aldaketa hori egin ahal izateko. Baina hori guzia, herritarrekin inongo konsultarik egin gabe. Horregatik baita ere eskatzen dugu, referendumera aplikatu izan dedila, herritarraidi eragiten dion hainean, gutxienez horrelako gaietan. Eta konstituzioa baitzen dute horren aldaketa egiteko, baita ere, merkatu horien ideologia barneratzeko konstituzioaren barruan. Hori da, erabili duten ardatza. Hori da horren ikusiaz, Izquierda Unida Los Verdes Ezker Anitzaren proposamena dira, hori aldaketa zehaz bat eman behar diola. Lehenengo eta behin, beharrezkoa da, gure instituzioen barruan korrupzioa desegitea. Korrupzio mota asko dauzka. Korrupzio batzuk izan daizke zuzenekoak. Hau da, eragile politikoak zuzenean jasotzen duten korrupzio mota diferente asko. Baita ere, izan ditezke despideratuak. Hau da, gobernu batek eta kaso honetan ezkerrari eta langilea representatzen duela esaten duen gobernu batek bere programa baztarrean utzi eta eskubieko programa osoa bereganatzen duenean, merkatu horien ideologia bereganatzen duenean, iruzurra egiten ari da bere hautesleari ere. Hori gauza garrantzitsua da. Gizarte honetan ematen du, programak mailanean jartzen dirara, gero nahi den aplikatzeko. Hori ere iruzurra da, eta iruzurra ere denuntziatzeko gaia da. Beste batzu zuzenekoak, kaso honetan, estatuko jefatura ere iristen ari dana. Urdagarinen kaso hor daukagu, eta beste hainbat gauza. Baina, baita ere alderdi politikoetan, gertatzen ari da, gaurko egunean, nun iruzurra probatutaz ematen dan edo probatzeko momentura arte, inork ez dueren bere kargo politikorik guzten. Hori gertatzen ari den gai bat da. Beraz, hori horrela izan da, legediaren aldaketa ezinbestekoa da, horrelako akatsi txikiena ere, eta txikienen aurrean, dimisioa de facto egin beharrela izateko, bere gardentasuna demostratzen ez duen bitartean. Kargu politiko batek sospetxak nahikoa dira hori investigazioa martxan jarri eta horren ondorenak lehenbailen atertzeko. Eta ez gizarte honetan gertatzen ari bezala, edozein probatura jarrita ere, hilebeteak eta kaso batzuetan urteak behar dira edozein erabaki hartu baino lehenago. Eta hori ere, gizartearen barruan txertatzen ari den kantzer bat. Gizartearen barruan txertatzen ari den kantzer bat. Hori dana aldatu beharra dukagu ezinbestean. Beraz, hori dana kontuan edukita, Izquierda Unida Los Verdes Ezker Anitzaren izenean, guk eskatzen duguna da, horrelako gaietan zintzotasuna eta gardentasuna ezinbestekoa dela alderdi politiko guztien aldetik. Eta aldi berean, legediak ere
martxa horretan akoplatu behar duela. Hau da, ezin genezake alderdi politiko gauz bat egin, eta gero legeak beste gauz bat esaten duen politika batean eta merkatu batean egon. Horrek ekarri behar du baita ere, merkatuen kontrola instituzionaldetik. Ezinbestekoa da. Ezinezkoa da, gizarte honetako representanteak merkatuen aurrean belauniko jarri eta haien menpe gelditzea, nun gelditzen da, herritarren subiratasuna. Erreferendumaren aplikazioa ezinbestekoa dira, berari eragiten dien garaian. Beraz, bide honetan, eta horrelako bideak jorratu nahi baldin badira, horregatik eskatzen dugu, gaurko aldiz binipin, Izquierda Unida, Los Verdes, Ezker Anitzarentzako herritarren botoa. Eskerrik asko, eta horrez